Egunon familiak, bagoiaz laugarren errezetak bale? Gogoratu oso errezeta simplek egingo ditugula, errezak oso errezak egiteko, berez lasaia izaziko ikasle txikiak egin behar zituzten errezetak direlako, ez? Bertan ikastetxean egiteko prestatu genituen, eta orain modu hontan gaude egiten, gauden egoeran gaudelako, baina beraiek egiteko oso aproposak, oso errezak eta politzak direlako. Errezeta osasuntxuak, baina beti gogoratu, jasangarritasuna osasunakin oso lotuta dagoela. Jasangarria ez baldin bada, osasuntxua ezin daitekelako izan. Jasangarritasuna referentzia moduan hartuta askotan pausoak hobeto emoten ditugu, garrantzitsua da. Elikagaiak orduan, bai barazkiak eta frutak adibidez, bertakoak eta garaikoak aukeratuko ditugu beti aldun neurrixan, ekoizle txikixeri, bertako ekoizle txikixeri erosi, gauza horiek oso kontutan hartu behar dira, oso lotuta dagoelako, ez? Jasangarritasuna, bidezko merkataritza batetik datozen produktuak aukeratzea, beharrezko elikagaiak ez direnean, adibidez kakaoa, restaurantetan erabili behar duguna, ez dira beharrezko elikagaiak, ez? Eta gainera hemen ez ditugu kapritxoak dira, eta erosten baldin baditugu, oso garrantzitsua da bidezko merkataritza batetik datozen produktuak aukeratzea. Kontutan eukitzia ze kondizioetan eta nondi datozen, eta zelan landu diran osagai horiek, ez? Elikagai horiek. Jakingo duzue, orain dela 2 urte, lasaie bidezko elikaduraren, bidezko merkataritzan aldeko eskola bat dela. Eta badaukala plataforma bat, nun bidezko merkataritzatik datozen produktuak erosia dituzuen. Beraz, aukera politxa da, bertatik erostia badibidez, kakaoa eta beste hainbat produktu, ez? Hemen ez ditugunak, beharrezkoak ez direnak, kapritxoak direnak, baina, behin erosten baldin baditugu, kontutan hartzia nundi datozen, eta, ze kondizioetan landu dituzten ekoizleak, eta, orduan, hori kontutan hartuta, gaur errezeta oso polit bat, oso erreza, eta umiei asko gustatuko jakena prestatuko dugu. Beharko ditugun osagaiak izango dira. 100 gramo urrak, txikito dira. Oso, txikito egiten ditugu, hautza egin gabe, zatitxuekin. Beharko dugun beste osagaia izango dira datilak. Datilak baita, bidezko merkataritzatik datozen datilak aukeratu, ekologikoak, baldintza egokietan batu eta ekarri dituztenak. Eta, azken finean, fruta bat da. Oso gozoa da, baina fruta bat da. Ez da gehitutako azukre bat moduan konportatzen gure gorputzean. Beraz, egingo ditugun bolatxoak oso gozoak dira eta elikagai moduan ikusten ditugu. Beratzen utzi ditugu, 4 datil, eta biguntxuak daudenean, pare bat ordu, edo ordu bat be askotan nahiko izaten da. Eskatu betetek kendu, eta gehitu egingo ditugu. Kakaoa esan dugu bezala baita, bidezko merkataritza batetik datorren kakao operatu. 2 koilarakada botako ditugu. Bat, eta 2. Gero bakoitzak bere gustora, kakao gehiago, ur gehiago, edo datil gehiago bota aldio, gozoagoa edo kakao sagore gehiago ditzeko. Holan neurri hauekin oso gozoa gelditzen dira. Pizkatxo bat nahaztatzen dugu. Zati handirik ez gelditzeko. Daukagu, minutu baten, masa egin. Lantzeko oso masa erreza da. Eukiko dugu onduan, urekin, horako katilu bat, eskuak pizkatxo bat umeretzeko, gure eskuetan pegauta ez gelditzen. Umeak egiteko oso politxa da, oso erreza eta. Orduan, urrak eukiko ditugu, aparte lehen 1 gramo erabili ditugu, orain urrak eukiko ditugu barruan sartzeko, bai? Eskuak pizkatxo bat umendu, pizkatxo bat hartu, nahi duen neurriko bolatxoak egiteko, eta ur bat ipiniko diogu, erdien. Horrela, urra eskutatu eta segitxoan egiten dugu bolatxo bat. Pizkatxo bat hartu, zapaldu, oso erraz egiten dira. Urra barruan sartu eta eskutatu eta horrela neurriko bolatxoak egiten joango gara, bale?
Hemen, egin dugun neurriekin, utengo zaizkigu olako tamainako 12-15 bat bolatxo. Oso bolatxoa proposak dira, 10-takorako barkatu, lantzien behin postrerako edo ordu tartean jateko. Pentsau, elikagai bat danean, askotan esan dugu, elikagaiak jangarriak diren produktu guztioetatik desberdin diren behar ditugula, ez? Orduan, olako azukredun saltzen dituzten produktu horiek, berez ez dira elikagaiak. Bolatxo hauek elikagai bezala ikusi ditugu. Berez, elikagaia dituelako eta osoko osasuntsua direlako, ez? Gehitutako ezer ez daukatelako. Inongo gehitutako azukrarik ez da ezer. Orduan, nagusia, batzutan zain egin behar gara pizkatxo bat gehiago, ez da batzutan depende, ez? Gure egoera, baina umiekin beti esaten dugu, beraiek ez dutela neurririk hartu behar behin elikagai bat ganean, bale? Beraiek nahi baldin badute olako meriendatzeko ondo dago. Beti ere, frutari lekua kentzen ez baldin badiogu, ez? Beste elikagai, beharrezko elikagai lekua kentzen ez baldin badiogu, fruta, barazkiak, lekaliak, sekale integralak, olakoa jaman dituzte, postrerako, amarretakorako behar dituzte dute, bai? Gogoratu miekin, guk erabakitzen dugula zer jan behar duten, eta beraiek zenbat eta zelan, bai? Guk zer jan behar duten hortan, elikagaiak aukeratzen baldin baditugu, barazkiak, fruta, lekalea, sekalea, animali jatorrizko produktuak aukeratzen jaten baldin baditugu baita, guk aukeratzen dugu zer, eta beraiek zenbat eta zelan, ez? Hori garrantzitsua da gogoratzea. Eta, ez hain osasuntsuak diren produktu guzti horiek guztiz saihestia zaila da, ez? Bizitaren gizarte hontan, baina behar bat utzi aldira asteburuetarako, kalerako, ez? Eta etxean, olako aukera osasuntsuak egon beti. Almendra txikituta, botako dugu, eta olako bueltak emoten, itxatzita geldituko da, eta gogoia bukatuko ditugu. Buelta, batzuek kosta duten zaie, buelta emotia, zuekin emoten diogu, txoko bolatxo, zoragarriak. Gozo-gozoak, etxian egin da, eta elikagai moduan erabiltzen ditugula, amarretakorako, edo ordu tartean jateko, edo papeltxo bezala, bale?